gaur hemen Saturraren bildu izanak badu arrazoi bat. Saturraren espetxe bat egon zen, 1937 eta 1944 artean. Aurrez hotela izan zena, emakume espetxe bilakatu baituen Frankok. 2000 emakume egon ziren bertan, hauetako asko euren umeekin, bizi baldintzak ezin okerragoak ziren. Eta ondorioz, 1937 emakume eta aur hil egin ziren. Baina gartzela eta aurrak binomioa, ez zen gartzela honekin batera eraitsia izan. Modu bizian eraman nahi izan bada ere, herri honetan ume asko jaiotzen dira Espainiar eta Frantziar espetxeetan. Eta beste askok, gurasoak bizitatzen pasatzen dute bizitza, utxunea alduten moduan eramanez. Eskutatu egin nahi den errealitate bat da, lotxagatik agian. Baina eskutatu ezin dena era berean. Bideoklip honek motxiladun ume eta nerabe hauek elkartu nahi izan ditu. Eta bide batez, gizartearen aurrean garen bezala azaldu nahi izan gara. Gure aurpegia eta bihotza agertu nahi ditugu. Horregaitik, bideoklipean, iragana kolore beltzez irudikatu eta etorkizuna berriz guk ikusten dugun modura kolore biziez. Iraganean, motxiladun ume eta nerabeok gurasoen ausentzia eta utxunearekin bizi izan gara. Gurasorik gabe bizi behar izan dugu. Gure aita eta ama ez dira inoiz ikastrora gure bila etorri. Ezin izan dugu eurekin inoiz parke batetara joan. Ezin izan ditugu inoiz urtebetetzak eurekin ospatu. Ez dugu inoiz oheratze uneko ama eta aitaren musurik izan. Baina zergaitik. Zergaitik ukatzen zaigu gurasoen maitasuna eta gertutasuna jasotzeko eskubidea. Norbaiti egiten aldio mesede egoera honek. Iraganean presoen seme alabak erabiliak izan gara. Eta gaur egun oraindik ere, erabiliak izaten jarraitzen dugu. Ez dakigu oso ondo zer nolako helburu politikoetara erabiliak. Handiko ona ibili gaituzte, gure ama eta aita minutu batzuk ikusi ahal izateko. Minutu batzuz. Ilabetearen gainerako orduak eta asteak gurasorik gabe ematen baititugu. Bizitza normal bat eramatea galerazi digute. Eta hori ez da onargarria. Umeak, ez dakigu zer nolako helburuetarako erabiliak izatea ez da bidezkoa. Aurreko hamarkadetan, batetik bestera eta gurasorik gabe bizi izan ginen umeak, ez al genuen eskubiderik. Eta gaur hemen dauden ume hauek ere, ez al dute gurasoekin bizitzeko eskubiderik. Gaur egun egiten ari garen bideoklipean, islatu nahi izan dugun bezala, etorkizuna koloretsua izatea gustatuko litzaiguke. Horrela irudikatzen baitugu motxiladun ume eta nerabeek etorkizuna, kolore argi eta biziez. Gorria, laranja, morea, horia, bideoklipean egin dugun bezala koloreak askatzeko garaia da. Motxilak airea botatzekoa, zamak askatzeko unea. Gure etorkizunean, aita eta ama, gure bila doaz ikastrora edo entrenamentura. Planak eta proiektuak elkarrekin egiten ditugu, eta gure urtebetetze festan egon dira lehen aldiz. Ama, aita eta gu denok etxean elkarrekin. Bada etorkizun hau orain, hasi behar da eraikitzen. Ez umetan erabe izateari uzten diogunean, ez nagusitzen garenean, orain behar du. Orain behar ditugu ama eta aita etxean. Ez 30 urte barru, ez dakit zeri itxaron gabe. Zergaitik itxoin, zergaitik luzatu egoera hau, zertarako, orain da momentua. Nik 23 urte ditut, eta jada ume izateari utzi nion. Aitari gabe, igaro dut haurtzaroa eta horrela jarraitzen dut egun ere. Ez dezagun hemen dauden ume hauek ere gurasorik gabe azaitezen utzi. Ume hauek zoriontzu izatea merezi dute.